Eta gogoratu, hiru sari izango diela, lehenengo udalak emondako Garaikurra txapela eta sapixa, eta 200 euro, bigarrena Garaikurra eta 180 euro, eta hirugarrena Garaikurra eta 170 euro. Eta dantzatu daben beste bikote guztiak, 125 euroko dietia eruango dabe. Eta itxura dagonez, lapiz zorrotza ebili dabe, baina hemen dabe. Ederki badana prost dugula, atzetik hasiko ga, hirugarren sarixa, Garaikurra eta 170 euro, Azpeitziarrei, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga. Aurrera, bikote. Maitek eta Mariak. Eren Garaikurra eta dieta. Eskerrik asko. Garazi eta Asier, mila esker, hirugarren sarixa eskuratu da beherak, eta bigarren sarixa Santurtzi eta Leioara, Lander Campos eta Aizea Ormaetxea. Aurrera bikote. Aizea eta Lander. Bizkaira, bigarren postua. Zoriona bikote zuei ben. Eta lehenengo sarixa, udalak emondako Garaikurra, txapela, sapixa eta 200 euro, lehenengo sarixa, Irura eta Pasaiara. Xabier Artola eta Idoia Besada. Aurrera, gure txapeldunak. Gure nanon, txalo beruenak. Eta zela ez, oida moduan eren dantzatxua eskateko dutze.
zorionak berriz be, irabazlie Idoia Besada eta Xabier Artola, Pasaia eta Irurakuei, baitxa parte hartzaile guztiei, antolatzaileei, leheni olako kartela inda belako, hau posible indozuen guztiei, eta batez be, zuei ikustera etorri zatelako, eta animo dozuelako. Datorren urtean be, hemen ikusi gaitzezela. Eskerrik asko eta horrengo arte. Thank you.